Gaztelu, kaixo. Egunon, Eugeni. Zeran gabiz. Oso ondo, oso ondo. Bueno, nire jakin ezazu ilusio handia egiten zure zure bildumatik pasatzea. Neuri berdin, Eugeni, zurekin egotea. Ugaiz arkitektua, onkabezi banago, eta zure pasioera pizkaba ikertzea baserri giroa edo etorkizunaren baserri egoera edo. Bai, ni berez arkitektua naz, eta gero formatuta nago ondarean, eraikin existenteetan, baserrietan maitasun gehiago, baina eraikin existenteetan, eta jasangarritasunean. Jasangarritasuna da, eraikin horrek, baserria zein edozein eraikin dekogun hemen inguruan, zelan bilakatu etorkizun jasangarri baterantz, ez? Adibidez, gaur komentatu nazu, hemen hotz pasatzen duzu neguan, eta udan bero. Eta gero ze energi kontsumo dekogun etxe honetan. Gure asmoa da, nik dekot estudio txikitsu bat dekogu, biu deitzen da Bilbon, eta bertan gure asmoa da, eraikin existenteak, alde izan baserri bat, alde izan etxe torre bat, torre etxe bat, edo izan alda hormigoizko eraikin bat, hori bilakatzea eraikin konfortable baten, hotz bero honek ez existentzia, eta batez ere, bere demanda urteko energia eskaerak kontrolatzea. Hori nire apurtxu bat, nire helburue. Ideologia, Bai, filosofia, izango. Horretarako dedikatzen gara. Aldugunik eta pasio gehienez, baina, bueno, azkenean gure lanbidea da, gure ogibidea da. Bueno, hori, ni baserrietan da maitasun gehien dekoguna bertan espezifikoa. Baina, bueno, baserri antzeko beste eraikin batzutan, bai egin leike ariketa berdina. Ni kuriositate bat dokot, igual, no tiene nada que ver, baina esan duzun honetan, helburu honetan, badauka zerikusirik patrimonio kulturala edo. Asko, oso ondo ulertu duzu. Patrimonio kulturala euskaraz da ondare kulturala. Hori da. Guretzako ondare kulturala da ondare kultural eraikia, ez? Egon alda beste ondare kultural bat, euskera da moduan, gure kirolak diren moduan, arkitektontzako ondare kulturala dire, eraikitako edo aztarna arkeologiko horrek, guretzako euskal kulturarako oso ezinbestekoa direnak, gure memoria rekuperatzeko. Eta Euskal Herrian oso historia luze eduki dugu, horren parte bat baserria da, izan aldi eskabazio arkeologiko batzuk eta bat, hemen historia oso luzea pasatu dugu, eta nik uste hori lortu behar dugula gogoratzie, ez borratzie, eta kontatzen benek aurrera. Horregaita gure asmoa da, eraikin zahar horrek errekuperatu, historia kontatzeko, baina transformatu gaur egungo eskaera barrietara. Zepolita! Bueno, gure zepolita. Aizko guntatzen. Bai, nik betzatzeko baietz, baina beste erabaro askotan ulertu alda, Gernikako kasuan, bombardaketak itzea bazen aztarna horrek, eskutatuko dugu eta lurrazpean itzi, edo kontatuko batzago munduari ze pasatu zen, ez? Kontatu behar dugu, memoria probatak itzea den du. Begigo, ni psikologia ikasi nahi dut, baina jakintasuna asetzearen gauza guztiak berentzat arkitektura, ingeniaritza, sukaldaritza, denok ulertzezake kontatzen jakintasuna asetzeagatik. Bai, oso politia izan. Nik uste historia oso garrantzitsua, oso garrantzitsua, zuretik gu gizakiak gara, eta gure atzetik gauza pila bertatu dira, eta beharrezkoa da jakitea guri berdina ez pasatzeko. Edo berez pasatzeko, gauza onak edo gertatu dira, ez? Bai, nizurekin nago. Bai, pertsona moduen, baina baita gizarte moduen. Ez? Zer jakintza, asetzeko. Jakintza, nik uste guztu inoiz lortuko gunik ez, geroz eta gehiago ikasteko gogoz, hori oso interesak,
bai, zuzan duzu psikologia, ingenieritza, arkitektura, segur nago, zu kaldaritza esan duzu moduan, dago gure beste pasio txiki batzu, instrumentoa, musika, bera, ez? Hori da, zuk ikasi dezakezu gauza bat ala bi, baina jakiteko pasio hori denetatzen izan behar dugu, Bai, nik bai pentsatzen dut, lanbidean behintzat, bakoitza daikola bere papela. Esaten da, el zapatero da sus zapatos, eta horretako lan taldeak, Euskal Herrian auki dugu kooperatibismo, lan taldeak oso importante dire. Guretzako, gu honetara zentratzen baren, eraikin historikoen transformazioetara, hor badagoz arkeologon behar izana, egon da gizarteari buruz eta kiden soziologo batena, politikoak bera. Bakoitza bere zapatan, bere lana ondo ditzen bada ben, nik uste dana batera, inkluso herritarran iritzia. Eta herritarran iritzia oso importantea da hemeneko horrela kontatzen dugun horretarako. Ezin dugu ekipo tekniko bat apartatu herritik, ez? Herriaren agotza da, azken herriaren memoria da. Eta herri hori egon behar memoria horrekin identifikatute. Ezin dugu talde txiki batek gela itxi baten pentsatu herriak zelan kontatuko da. Polita baino gehiago guztot, elkarbanatzen dugu lehin itzi hori, ez? Galdera bat, nahiko dokumentatuta dago patrimonioaren historia edo datu gehiago egon beharko lukete. Ni patrimonio esaten duzunen niretzako hitz handia da, ez? Baserri buruz esango bat zenun, nire ikerketak gehiago dela, baserriak nik pentsatzeot gizarteak pentsatzen abena baino historia gehiago dekola, ez? Eta badagoz, bibliografiak badagoz, liburuak badagoz, bai. Horre, Alberto Santana bera gaur egun Euskal Telebistan egoten da, oso historiadore interesantea da, batez ere, emon dagoelako papel pauso bat, gizartere kontatzeko berak barruan dekona, ez? Eta badeko liburu oso interesgarri bat baserriari buruz, talde batekin atzean, 2000 urtean, kontatzen bere irakurketa baserriari buruz, eta zelan, orain da 500 urte, Eliza askon aurretik, sortzen hasi zen elementu batzu dira, eta gaur egun oinordeko hori deku gure inguruan. Baina, desberdintasuna lehen esala dago eskabadorari, gaur egun badago eskabadorak, ez? Eta gaur egun, moten dago, baserretara beti identifikatzen dago batzutan, zelan bere etxea, baserria, leku eze bada, usaintzue, ez da izin etxe bat bakarrik, Alemani ondoan, goian lasategia eta gar. Eta horrentzako, ez da identifikatzen dabe pisu moderno, kontemporaneo bat, leku bat konfortableago izango zen moduan baino, ez? Eta ez da holan, baserri horrek oso aukera potentea dekoz, eraginadeko historia bat eta kalitate konstruktibo bat oso goiti dagoena, ez? Baserrien kasuen, badago, liburuak badagoz, nahi gozu errazten dutzutez, liburuak badagoz publikoa dire, eta apur bat historia apurtxu bat irakurten guztot interesgarri zara munduentzako. Eta ez badago denporarik hori hitzeko, irakurri dugunok, asko ongo gara irakurri dugunak, ez nire bakarrik, asko dagoz, nik arkitektura arloan jorratzen dut, baina baserriak behar da beste ikerrelari asko, uste dut, guk egin behar dugula lan hori gizarte ere kontatzeko, ez? Eta nik horregaitik esaten genuen, haukin oman bizan trajektu bat akademikoki ikasteana, gero zain dugu, zagatik ez dugu benetako baserriak konpontzen. Liburuak idazti da ondo dago, hau bazen saltoa moten, ez? Egitea, eta baserretarakin bizitzea, ez? Baserretaragaz bizitzen dozunean, haurek bere ez dira konstiente, bere baserri horrek ze memoria dekon, ze historia dekon. Kontatzen zauzen bitartean, begizek zabaltze joaten dire, eta esaten dago, guazen aldegin bat eitzen, eta kontatzen dugu hau, zentik nahi du, badakit nire birraitonak baserri horretako zutabe hori erabiltzen bala animaliak okuitzeko. Da hemen dagoen zutabe hau, dara Durangaldeko, zutabe konkretutako bat, historian hau pasatu zala, edo hemendik norbait pasatu zan. Edo dago ipuin asko atzean, zeinek horrimioizko eraikin barriek ez deko egin historia hori. Eta nintzen gauza bada oso potentea dela. Batez bera bai, kultura aldetik herri oso garatu bat izan gara. Ez? Bai hizkuntza aldetik, bai kirol aldetik, bai kooperatibismoa adibidez da kulturako Gagatua eta zaila
izango nuke. Zaila. Zaila, zergatik adibidez, euskara, hizkuntza loan, euskara praktikatuko ez bagenu galdu egingo ditzake. Horiek pasako da baserria loan, edo. Oso galdera interesantea. Digako, zurekin gauza bat, ez nagora guztiz ados. Badago guztiz ados, hizkuntza ez dugula mantentzen, ez dauzu erabiltzen. Bere funtza erabiltzen. Hor, guztiz ados. Bai, zailtasunak, euskara badikoz bere zailtasune. Baina, dudan ipintzen dut, ea hitz horrek jendea ez da beren desanimatzen, ez? Erdera ez dakien bakarrik esan dut, ez que hizkuntza gatza da. Bueno, erdera bai bere zailtasuna dekoz. Eta ingelesa. Ingelesako hitz egiteko moduak, segun eta hitza zelakoa dan, esatiko modu bat du beste dago. Euskeraz, fonetika simpleagoa da. Bueno, horregatik, zailtasun hitze, nahi da benak ikasten dugu. Hortik aurrera, guk erabiliko dugu. Eta zure galdera, izan da, erabiltzen dugu galdungo dugu. Bai, baserren pasatzen dena da, oso gatza da galdera egin duzuna, pasatzen dena da, baserriak lehen izan zirena, korta, lastategia eta bar, gaur egun ez dela baserri horretan, eraikin horretan pasatzen. Ida bat egiteko, lehen Euskal Herrian helduera puntua dela 40.000 inguru baserri dekoguz. 40.000 inguru baserri, danak ez animaliekin, sagardoa sortzen, danak lehenengo sektorea lotuta. Gaur egun, galdetzen badaren zer bat dagozen lehenengo sektorea lotuta, urtuko dugu zelan eraikinaren 160 bat, ez da lehenengo erabiarekin mantentzen. Beraz, mantentzea, zuzan duzuna, mantenuko bagenun, erabiliko bagenun, mantenuko zen, bai, baina mantenu hori, erabilera hori, desagertu da. Ez, guztiz, baina industrializazioak okiban impactuak eta bat, jendea ez dago lehenengo sektorera horren beste lehenengo esan modura. Gehiago kapitalizatu da. Zan dugu, baserrik itxiago, lehenengo beste produzitzen dabe. Eta kompetentziak asko handiagoa dire. Orduan, beraz, lehenengo 40.000 baserritik, ez dira danak lehenengo sektorera egiten. Eta beraz galdetzen dugu, dorren baserriak zetara bihurtzen duguz. Horea galdera, ez? Gaur egon zu izan badutzen, zagrotegi bat ez adortzu burura baserria izan dena lehen. Seguru, Tolosaldean edo non badegoela baserriren bat, lehen baserri normala zara, eta zagrotegia dela. Igual, hogai, ez zaten duzula gaur, zagatzen nomazera, zagarrotegia daude bendien igoeran. Batzuk egongo dire baserri zarretan, beste batzuk egongo dire eraikin barriak baserriak imitatu nahian. Ez? Eraikin barriak baina baserriak zure seguru nagoela baserri asko, zagarrotegi bihurtu dela. Beste era bat, landetxeak, nekazal turismoak, dire galdera batzuk, bainik ezagutzen da baserriren bat nekazal turismoan. Restaurante, jatetxeak. Seguru goratzen duzula baserriren bat, jatetxean. Aterpetxeak. Orduan, Euskal gizartea, kapasa izan da, lehenengo sektorea jaitziarren, baserriak erabira barriak sartzen da. Eta orduan, izan duzu, euskera mantentzen badugun, mantentzen dugu euskera, bai, baserriak mantentzen dugu, bai, lehenengo funtza da baserriak erabiltzea. Erdago jakin behar dugu erabira, emon. Inoiz historian ez da egon, baserriak etxe bizitza bakarrik bihurtzeko asmorik. Horrein gagoaz galdera hori egiten. Urdaibaien ja alda egin. Baserria lauzetan manatu eta lau etxe bizitzata. Baina lehen inoiz ez. Lehen honen arte izan da, zein gon monstru honekin, ni aurreko aldean bizitan nahikoa badekot. Bagatzu. Zaindu. Bai, baina zaindu ez badekuzu dirurik. Ez badatorren diru sarrera importantenik. Gaur egun, familia norma bat, ondo bizi da 100 metroko etxe bat. Elaro bat amartan. Baina, baserri batzen obetidea, logurtu dezakezu, nola, janaria landatzen, Bai, hori da lehenengo sektorea esaten dut zuten. Bai. Ikusten duten ez, badago jendea errekuperatu nahian, guraso horren seme horren semeak, bueno, ni zen dugun ez bizia horti lehenengo sektoretik joaten. Baina ez dire larri, bez. Ojala asko izango bat ziren, bada aukera bat.
Batez ere, baserri dagoelako, guk hartute leku batzutan, ondoan lursail ona dagozela plantatzeko, animalek aukitzeko eta da. Egon zaga luazka. Garazkan bai? Bai. Jangi zen. Eta horiek komentatu duguna, igual garai batean, baserri batean, dut familikoa bizi zen eta gero mantendu nahi izan duen baserri eskola moduan. Niretzako horrekoz bi gauza. Bateteko baserria mantentzeko aukera motea, familia horrek ogibide barri bat eukitzea, eta aldi berean, gurelako pertsonari baserretarak ezgarrenak izan, erakustea lehenengoko animali mundu hori eta natural mundu hori ze polita edo ze interesantea da. Eta baloratzen duzu bertako produktuak, baloratzen duzu bertako baserriak, eta orduan etorkizunean asko errazago izango da gure lana. Gure gazoa da, gure informazio hori ez duzkula emon gaztetan. Igual niri apurtxua baina nire aurretik, egon nien jendeari, horren beste ez da formatu lehenengo sektorearen balioak, naturaltasune, baserriaren historia. Ez badago hori gure buru barruen, egon behar gara kontzientziatzen gure gizartea, zelan, gure produktu lokaleko nahi diren, baserria benetan erekin oso interesgarri behar da, eta behin hori gure genetikan barruan badagoen gaztetatik, nik uste gero errezago dela. Baina badago formakuntza edo difusio lan bat hori gara lagundu behar da egitzen. Eta, nik uste hor, baserria inguruen lanean gagozen askok, responsable, esatitxua daiko gula, mikrofon hartu eta jenderi guazen kontatzera, benetan badagozela, oso interesgarrizek, babestu behar dugu zenak, eta zein, euskal gizarte guztirako interesgarria da, ez berentzako bakarrik. Bai, ez? Agoz, baina, hau nago informazioa hau jasotzea, horrela, ez? Bueno, informazioa baino da sentimendu bat. Eta baserri bai zagutu daiteke, edo baserria eta lehendik dagoena eta punto. Baserra ezagutu daiteke galdatu zen? Ez zagutu. Zagutu? Ez inventar zagutu. Inventar. Asmatu. Asmatu. Edo egin. Bai, ulertzen oso galdera ona da. Nik ulertzen duten baserri, niretzako baserri egia bi definizio. Bata bizi estilo bat, bai? Zeinetan animali eta lehenengo sektoroa lortutako bizi estilotik bizi garen. Eta gero beste bada, bizi estilo hori forma moten notzen eraikin bat. Galdera da, haber eraikin hau gaur egun egin ahal badan. Baina bere kulturatik eta bere ohiturekin, Niretzako, egon zen ikerketa lan txiki bat, lagun Blas Beristainek egindakoa, esate bana, zein da baserri barri bat, zelakoa da, ez? Zerotik hasiko baina. Niretzako baserri baten definizioan da, arrisko hormak, teiatua bi uretara edo irutara, batzuen lautara, baina teiatu naranja horrekin, gorri horrekin, horrezka horrekin, eta bentana proportzioak hormarekin, proportzio natural horrek horma batek, arrisko horma batek eskatzen daudenak, ez dire bentana oso handiak, edo lehio oso handiak, arkitektonikoki kanpotik hori da, egituralki barrutik egurrezko egiturak, eta bar. Niretzako hori da, orain, baserri barri bat gaur egun 21. mendean zerotik hasiko bat ginen, osonaketa oso sakona da. Esango naso nugaitz, zentzua deko 21. mendean materialia horrek erabiltzeak. Esango dutxun, ez dut uste. Baina, hartuko garen zen berek oinarrizko kontzeptua, dela eraikin oso itxi bat, teiatu simple batekin, zinetan teiatu honek bere aleroa, bere egalak deko zen, eta fatxada ez da izan behar zetan simetrikoa. Balkoirik ez dago behar zetan, horri dire, baserri barri batzu. Zetan, edo danak ez dire inoiz simetrikoak izan, ez? Horren simetria horreketan nik apurtzen dutez, baina baserri barri bat egingo egoen nuen, pentsateot, bai erabil beharko denuna materiale bat zein horma lodiekin joan beharko esana,
ez da zetan arrisko horma izan, hormigoizkoa izan ikia, igual bai. Orientatute egon da, etxe bizitzarentzat ego ekialde gantza, zaituko ginen hori etzen beti bai, erabila aldetik, etxe bizitza izango bazan. Baina duda dekot, baserri barri atengo genuen, baserri barri hori animaliega zagongo zen barruan. Lastatikak egongo ziren barruan. Zure galderan pentsatzen dut baietz. Bai, Ez da gira osanak eta oso sakona da, ez notela holan... Eta nola egongo ziren animaliak lango baserrietan. Nola ailegatu dira animaliak lango baserrietan. Ostra, hori ja guzti dute... Hori ja beste no keraztuak. Nik esan altzut, non egote ziren animaliak lehen. Nire galdera okurritzen. Oso galdera elegante, Eta botatzen dituzte, ez daukate zer prestatuta. Zondo. Ba, bitzu, nik esan altzu baserrean non kokatzen ziren. Baserre kokatzen ziren, eraikinaren lekurik hotzenean. Korta dago, eraikinaren lekurik hotzenean. Segaitik, beroenean etxe bizitzan nahi dutelako. Lehenengo familia dago. Animalia babesteko, arrizko horma sakon baten, babestuko dutez animaliak. Nire ikerketan konprobatu genuen adibidez, eta lau behi egon ziren korta baten, beste gelakiko konparatute, 4 grado zentigrado gehiago egon zirela. Gitxe gora bera, ezin dugu hori atara, kalkulak zailagoa direlako eta justifikazioa zailagoa direlako, baina, bueno, behi buru bakoitzeko gradu bat inguru. Bai? Orduan, zuk imaginatu, sukalde honetan, gela honetan, kanpoko hotzakin kontaktuan egon beharrean, gela bat ipintzen dugula animaliz beteta. Ez? Hori da egiten, baserria aurren kokatzena, eta lekurik hotzenetik ipintzen duz animalik gela bat, dela, lehenko korta, ez? Kortaren horren, kortak, berez, hotzarekin kontaktuan naguna korta da, eta kortaren temperatura animaliekin igo du apurtxu bat. Eta orduan, gure eskatza, gure sukaldea, ez dago kontaktuan hotz honekin. Beraz, gure eskatza berez, beroago mantentzen da. Baserrak oso eraikin inteligentea ziren, lehen egon ziren teknologia. Oso elementu konstruktibo interesgarrek eta kalidade konstruktiboa handikoak. Eta nire neurri batzutan ikusen duen adibidez, sukaldean, 24 ordutan, 25 gradu zentigrado lortzen zirela. Gaur egungo konfortabilitatearen gainetik, ez? Basertarrak bizioso egiten hemen sukalden. Jesartzen zirenan, saltzen da ben, 4 aldiz egurra botatzen den txapara, txapak berotzen ben eraikin hori. Eta, esan osunan kaldera inguruen, animaliak ez dakizenen heldu ziren, dakit nun kokatzen ziren. Normalean, beti irisgarretasun kontu bat egaitik, eraikinen azpiko aldean, eta albadan lekurik hotzenean. Lasai, bota zure galdera kreatibo dago beste bat. Zuego zara inoiz baserri baten? Ikus, baserri baten kortan animaliekin, lurraska beran... Lurraska eta beste batzut ez aizko, baina egonen. Eta iruditzen daukatela, arkitektura ikuspuntutik. Osagai berezi batez niretzako indiferent. Ez daukadan signifikaturik ez. Galdetu nahi zuk planoak egin dituzu. Nire lana horretan datza. Eta baserri plano bat egingo zenuen. Zer ezberdintasun dago? Etxe bat adibidez, etxe hau plano baten egitea edo baserri da. Bale. Galdera ulertzen dut, bi erantzun emango batzutez. Batetik, guretzako lan prozesu horretan, lehenenko gauza da, diagnostikatzea. Mediku batek egiten den moduen, ez? Ero sortuko guz plano. Diagnostikatzea gure pazientea, gure
bezeroa. Bezeroa personak, baina gero dago eraikina. Eraikina ikusi behar dugu zelan dagoen. Oso da, ia lesiorik badekon, atzamarrik apurtuta badekon, gero ia erropari badekon, berori galtzen baden ez da galtzen, baina bai irakurketa egiten dugu, irakurketa historiko bat. Eraikinaren. Niretzako, mundu osoak egin beharko eban lan bat da, tekniko guztiok. Holan ikasiko dugu benetan, ze historia dago gure eraikinaren atzen. Horrekin, informazio hori erabiltzen dugu diagnostikatzeko eraikina. Eta gero trasladatzen dutzagu gure bezeroari, ordaintzen da benari, baserritar. Hau da eraikina, horrela dago, honi bere potentzialak eta historikoki hau prestatu da. Eta hortik aurrera hasten gara gure baserritarren asmoa integratzen. Guk planoak garatzen duzunean, gure lan egiteko moduen plano bezala ez dugu sortzen egiten dugu, eraikina virtualki sortzen dugu. Eraikinetik ipidia alzara horrena gaiuan. Lehen arkatzez marrazten genuen, gero horrena goiz marrazten genuen, eta gaur egun eraikitzen dugu. Gero sortzen dira planoak. Eta planon desberdintasunen, plano moduen ulertuta, eraikin baten, horreko eraikin baten kasuen edo basero baten kasuan, ikusiko dugun desberdintasune da, kanpoko hormak oso lodia dira, askoz lodiagoak, hemen ikusten dugun horma horrek asko pare. Horretik aparte ikusiko barruan puntu batzuk agertuko dira zutabe horrek. Hemen kasuetan, pasatuko datzunak, batez bera desberdintasuna guztiak duzu kanpoko horma horretan. Arrizko horma batek oki aldauz 60-70 zentimetro inguru, eta hemen ikusten dugun adreilua biztakoan hor zutabe batekin, horreko oki aldauz 30 zentimetro 30. Horren, doble lodiera, gehiago, eta materialea oso ona. Estrukturalki, eraikina ez jausteko, urte askotan egoteko hor. Galetuko nintzen eraikin hau 5 urte barrozetan egongo gan. Bezka 5 urte dago. Auskalo. Bezka 5 urte dago eta urten dago tranquil dagoela hor. Eraikin guztiak pertsona moduen zainduen behar dire. Txarrago zaintuta dagoenak gehiago sufritzen dago eta hobeto zaintuta dagoenak itxura hobea deko. Baina klabea da eraikin hori erabileragaz beteta egon behar da. Bestela ez dago bizirik. Eta garaia ere importantea da, zergatik materialak aurreratzen dikoan, lehenoko materialako igual, oraingoak baina gehiago irauten duen. Bai, baina zuk esan duzun esaldi horretan kontrajarriztan dizun badago. Lehenko material gure teknologia koberantzagoa. Baina materialak txarrerantza. Materialak bardina dire. Kontua da, ez dugula lehenko pazientzia. Eta ez dugula eta lehenko diru sarrerak eta ez dugu planteatzen. Pelago logika dauka. Gaur egun behituz harri kantera deko guzen, ez? Ikusten dugu harri kantera godo zementua egiten adak, eta nago zanak eskabadorak apurtzen dinamitatzen. Bueno, lehen, baserretarko pazientzia gehiago gote ziren. Baserri sarrenak izan aldira elementu kalitate aldetik konstruktiboki interesgarrienak. Ez beti. Normalen gero eta sarrago gero eta potenteagoa dire. Adibidez, harri zati konkretu bat erabiltzezelako baserri konkretu erdarreko. Gaur egun, ez dugu lan pentsatzen. Ez dut egingo harri konkretu bat nire etxerako. Ez dugu telako lehenengo dirurik. Teknologia hobetzen doie, material barriak hartzen hormigoia izan alda moduen, edo beste material isolamenduak eta adibidez, material barria dire oso interesgarriak izan aldirenak. Material gure inguruko rekursun naturaletara bagoa zen, harria dekogu, egurra dekogu, bateia badakigun nuni sortzen zalen, material horrekin egin lan eraikin oso interesgarria baserria da. Gu ez baginen gaur dekogun internazionaltasun hau aukiko, galdera ingo notzun, kapatzak izango ginen lehenko beste kalitate konstruktiboak egiteko. Erantzuna probablemente eseskoa izango zen. Adibidez, egurrezko zutabeetan, baserri sarrenak, guretzako oso iztagarren mongo etzu, guretzako akiteko eraikinaren bere historian apur bat, egurra oso material noblea da. Egurrari ebaketat egite dut eta hor mantentzen da bizi guztirako. Horren, geroz eta pieza zabalagoak, handiagoak eta osoak izan, goiti berakoak, horren eta badakigu, gitu gara sarragoa izango bat. Ikusten dugun enborzati hori egutzeko, benetan enborra horrelakoa zen. Egun da, denbora tarte luze bat zikatzen.
bere ezetasuna galtzen. Bai. Hartu dugu enborraren parterik importanteena. Besteak kendu dugu. Gaur egun ez dugu denbora hori. Eta gero kolokatu dugu. Baserrietan nagusen zutaldeak konkretuki leku horretan egoteko dire. Gaur egun gugoaz eta zago handagon bursatia ekarri nire etxera. Oso gatza egitea, batida konkretu bat, pieza konkretu bat zure etxerako. Ikusten bezun adibidez, esate dutzuna baserri baten, enbor zati bat, zutalde bat baserri erdian, egon ala goiti berarte eta inguru guztetik zuloak beste material batzuk heltzen. Ikusten bezun da azkenean, argola handi bat, bere inguruek endute, oso ondo esikatute, eta erakusten zelan historian zehar erabiltzen joan da. Apillo bat historia kontatzea osko. Beraz, gaur egun, ez genuen kalidade konstruktibo hori izango, ez dugu lako pazientziarik. Dirue, jendek auki aldeu, baina ez dugu horri pintzen. Bueno, igual me matas por esta pregunta, Bueno, baserriak eguregaz konstruizten hau. Eguregaz Ine baduzen? Bai, barroki bai. Bala, eta nire galdua da. Egura hori zikatu zan bere garaiak edo ezetasuna gaiz egin dau. Ez, baserri zarrena, gero ez da, baserri askotan fatxada, incluso fatxadak tokatuko gu segurezkoak. Hasiera baten, egurezko eraikin batetik gatoz, arrizko horma bat ipitzen dugu kanpoan, batez ere kanpotik jendea esartzeko eta animaliak esartzeko, segurtasun kontu bat egin. Gero bihurtzen da harria gauza egitural bat. Hasieran zan, egurrezko eraikin bat, arrizko horma bat inguru bat. Incluso fatxadatan eta bar. Geroz eta egura mantendu dugu batez ere teilatu eguzteko eta erdiko zurtabietarako arrizko hormak hartu duen parte egitural bat. Zure galdera zen izena, parkatu? Egur hori zikatuta. Kolokatzen zen, ja zikatuta. Batez ere, egur pieza bat zen oso arbola handi batena. Material oso honekoa. Ez da pinu bat topatzen dut. Gaur egun, material hori posizio horretara batera, geometria horrekin oso garezti zera. Baina zikatuta egizten da. De hecho, zu gartzen baduzu motosierra bat, azmaz horrako enbor bate bakitzen, seguramente galtzen urrengo dena motosierra izango da. Hain ondo dago zebagita eta hain ziku, lasai dago zela, incluso bere eraso biologikoarekiko. Baina, eta horrek, nire galdera hau egin doizu urrengoa botatzeko. Bota besto. Ziketan, zikatuta badago, nola zen baserria ezetasuna dauka. Zikatuta ez dago guztiz, dago zikatzeko porcentaia konkretu baten. Dana, ez dago baserria ezetasunez beteta egurragatik. Baserria dago ezetasunez beteta, batez norbait bizarrako barruan, animaliak sortzen dugurako, ez? Animali guztiok sortzen dugu ezetasun bat inguruan, aparte, lurretik ezetasuna igotzen dalako. Hormatatik ezetasuna igon alda. Zuk sartzen baduzun soka bat ur baso baten, soka horretik ura igoten joango da, ez? Proba batekin nago, hartu ur baso bat, sartu sokatxo bat. Ikusko zu ura zelan ikongo dan sokatik. Hori pasatzen abarrean, nik arrizko horma bat lurrean sartzen duten momentuan, lurrean dagoen ezetasune euriz egin da ganean, edo behan dagoen ezetasune ja naturalki, zehatuko da hormatatik igotzen. Hormatik igotzen zaitzen bitartean, ezetasun hau nire barruko espazioa trasladatuko zen. Gehi, badekoten behi bat, zizeitzen eskina baten edo txarri bat, eta izerdetan, eta bero bat botatzen, horrek ezetasun nivelak igotzen dauz. Beraz, eraikina aireztatu behar da. Ez bauzu aireztatzen, hor gelituko ezetasuna. Zena aireztatzen dugu, zulo txiki batzuk ipinita eraikinan bertan. Baserri askotan topatuko zuz, lehen behintzat, zulo txiki batzuk aireztapen horien motu. Erantzun dutut? Bai. Eta ugaritzak, etorkizunak hausatuko da bere baserria egitea. Ingiretzean, hausartu bai, diru kontua da. Dirurik ez da, baserria. Bueno, Haukiko gane ban? Egingo noan, klaro. Nire ametsa izango zen baserri baten bizitzen. Baserri bat, gaur egungo egoeratan. Baserri gaur egun, teknologia nahiko dugu,
baser horre transformatzeko, bere historia mantenduta, baina transformatzeko erekin oso agradable baten, familia ondo egoteko, berokuntza aldetik termikoki bere konfortabilidadean, ezetasun aldetik, akustika, iluminazioa, badagoz, teknologia badagoz, eta lugu gure lana da hori lortzea. Eta honek lortuta, badago esaera bat nire asko pentsagazten dutana, eta eazu egin dugun ikuspuntu horren guztia eta ze itestu duzu. Eta da berria sautuz zara mantenduz. Osea, hacer lo nuevo conservando lo viejo. Oso esaldi politza. Bere arriskuekin, oso esaldi politza. Nik hacerlo nuevo no... Bueno, bai, hacerlo nuevo convertirlo en viejo. Lo viejo, perfecto. Bai, oso ondo dago. Ni ados nago horrekin. Baina, babestu zarra. Horrela, zara mantenduz. Bai, gauze pasatzen dan, ez garenok bizi, baserrietan, errez esaten dugu, zara mantendu. Bertan bizi direnak, bueno, konbentzi guzti izan. Orduan, sortu behar dugu zena da, adibide hon batzuk, badagoz adibide oso interesgarriz, Egon zara igartu behite baserrian? Ez. Bueno, joan behar zara, Gipuzkoan bizita, ara joan behar zara. Junbi gara. Bai, junbi gara, batera jungo gara. Eta bestela mungian nago besteren bat, baina, bueno, badago baserri konkretu batzuk, oso ondo, eta beste batzuk guztiz ez du desenak ezagutzen, oso ondo konserbatute da oso ondo dago zenak. Bakarrik nik transmitidu nahiko nautzen gure gizarteari, tranquil egon, posible da zure etxe exigentzi horrek betetzea zure baserri horretan. Eta bere historia mantentzea. Nik hori transmitidu nautzen. Eta bai, zure esaldiagaz ados nago, segun sonatzen duzun bere arriskua dago, baina ados nago. Igual, ontez zapaute, okarrez banago, irakaslea izan zara, unibertsitatea, eta zelako esperientzia, edo irakasle izana, zuk ikasgailean edo zure ikaslei ze helbururekin ematen diezu klasea. Bai, irakasle izanaz eta naz. Eta zara. Bai, irakasle naz unibertsitatean ingenieritzan, baina gero irakasleak gara, estudioko biok, Jorge da biok, egurrezko masterrean, eraberritzeko masterrean, efizientzia energetiko masterrean. Hori da gure era kolaboratzeko unibertsitateagaz. Dozentza maite dugu. Sinesten dugu akademi on bat sortu behar dugule. Uste dugu akademiak gauza asko esan alda bezala, gizarteari zelan egin behar dien gauzak. Bai gizarteari eta bai tekniko hori, arkitekto hori, zein beste non. Irakaslegoan, maite dut, dozentzia maite dut. Ez dut maite dozentzia magistralak. Nik uste dut ikasleak partizipatu behar da bela. Baina, bueno, maite dut, eta niri gustatzea hitz bat dela erresponsabilitatea, bai tekniko moduen, bai arkitekto moduen, baita irakasle moduen, bai. Uste irakasle guztizon artean egin aldugula unibertsitate egon bat, neko onako, baina hobetu behar da, eta ikasleen artean bai, eta nik ikasketak irakasle guan batu, bai maite dutelako dozentzia, eta gero ikuste dutelako niri bai exigitzen duztela, eguneratzen, eta, bueno, hobetzen gure burua. Bueno, ugai gaztelo, mila eska, etozagatik, eta momentu eta ikasketa itzelau uparetzagatik. Zeure, Eugeni. Horlako galdera interesgarrak egitea gaitzik, pena dekot galderak aldrebez ez izatea, nire aldetik zuri, nik nahiko neke jakin, zelan luzaren hona, baina edo zelan biziztiloreko, zuen eta bar. Azkenean dena jakin nahi baduzu bakarrik alteratzen da, Bai. Eta hori da inteligenziaren desarrolloaren parte bat.
Bueno, Eskerrik asko. bilaliko diago mucho handia gure ikusiei. Oso ondo. Berrakan. Agur!